Kaixo, Leire naiz, poesia idazten dut eta gaurkoan poeta handi batek bere itxialdian idatzitako poemetan inspiratutako poema sortatxo batekin atorkizue. Bueno, esatea bizitzen ari garen egoera, hau ez dagoela maila berberean, baina nolabait alderatzea badagoela nire ustez. Beraz, bueno, ez dakit inor ilusioz beteko den honekin, baina desirao konpartitzen dutenentzako deialdia lusatzera nator bide batez. Besterik gabe, hemen utziko nire harriko eskortxoa, eta zaindu zaitezte. Ies egitea ututzen zait, ia arrastiro. Bizitzen, irauteko aitzak iutza izan daitekeena, bai, arrasoi handiena, guretzako. Hor, leio ertzen jarri ditudan loreontzi txikietan, ereiten nabilen ametzek, laster egingo dute gainezka. Orain txebiltzekotan, tokirik ez nuke gordetzeko. Galtzak, koblas mukuru ditudalako. Leiotik sartuta heltzear den, sori onaren seinalea den errainoari helduta, aterako nintzen iesean, isilean, erasotzera. Begiek, malkoak isurtzeko gogoz estanda, egin behar didatenetan. Baina hemen natza, oraindik ez noa inora, plana eta ametzak berde egitu dalako. Momentuz, egunik egun itxarotea besterik ez dago. Norberak badaki, ez duela gerlarik eman behar. Erantzukizuna, gizalegia omen da. Gizatasuna agian, baino legea galez dabila. Etxeko ateko mirilla, zelan alan lausotzeko moldatu banaiz ere, funtzionarioak jarri dituzte leioetan zelatan. Zeozer, gertatzera joango balitz bezala. Herri barrura begira. Deus ez. Inosoak. Goiz guztiak arruntak dira. Ez dute ba pentsatuko irautza berez kaletik asalduko zaienik. Aur irribarrearekin are gutxiago. Aurrentzako kalerik ez baitago. Zauen esparruan marra bat marrasten da arratzaldero, eta asteburu goizero, bizitarik jasotzen ez duten bakoitzeko. Gurasoak ere, sukalderako bidea egin eta desegiten, lanpetu dira, ideiei bira eta bira eta bira, beren buruaren giltza galdutzat emanda aspaldian. Alfombraren azpian, segundo eskas batzuk eskutatuz, nork daki, noiz ibiliko diren hauen lander. Askotan, erregutu diote egunari lusa zedin, arren. Tontor bat dago orain, gela ororen ardian. Segunduak, izuekin gordeta, bertan dira. Giza jendea, etxean, etzan eta otzan, josiz eta josiz, kate luze ilunak aragian. Elegante, ateratzeko de egunean. 12. galdera bat otu zait. Ateak irekitzean, izan galdute norantz joan. Jakintzuago esnatzen esnaizan egunetan, gaizki sentitu beharra naiz. Irudimena geratzen zaitolakoetan, itxarotea, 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 eta loreontzian pixkanaka umotzen doazen ametzak. Hauengatik preso sartu beharra nauta. Begira, gorroto ditudan gauzengatik arrazoiak egon badaude. Maite ditudan gauzak mehatxu dira. Baina nire eskuetan ez dagoen honengatik, girgiluak jasan behar ditut nik. Hor nonbait udaberriak loratzen jarraitzen duela sinias gaitza dirudi batzutan. Sardadilla una barrura. Euri uso behelaino edo edozein formatutan, bolbora errautzapur batekin ondua. Baina ez, bere ordez, leioa zabaltzean, logelara, distopia sartzen zait irainka. Desjabetuok eta gure ondasun txipia, bakarrik agian ez, baino banandurik haudelako. Egin desala barra, bai, ordainetan altxatuko natzaio, eta egunen batean ez nago etxean aurkituko. Barruan dudan munduak, gelako paretak hausten dituenean.
gure aiton amonak gerrara bidaltzen zituzten. Herriagatik eta ginduagatik ala egiten zuten. Balizko bihar bat bere ganatzearren. Gaurkoan, armak sokora, atzora itzuli ahal izateko, guri aldiz, etxean geratzeko eskatu digute. Amona, hemen hotzak gaude. Geldi dirudigun arren, hilobi estuetan sartzera esetz, esan diogu beste behin. Entzeatzen gabiltza, beretik lekorako beste mundu batzuk asmatzen. Ezinezkoa da besoa kurutzatuta eser asmatzea. Eser asmatzea, eskuak lotuta, ez da erraza. Baina entzeatzen gabiltza, beste behin ere. Hau, ez delako ondoko ehi utzi nahi diegun ausar lekzio bakarra. Ez dugu nahi besperako eguna bezalakorik. Hain lau, hain isil. Guk gerla egin nahi dugu. Odola isuri. Ez, ez, ez. Guk ez dugu nahi harriak izan. Gure poesiak, bete ezinezko egin bideak ereiten gabiltza bitartean. Zu hau bihotzean.